Banua. Uste jat, bakatela. Gustaten gazten, gazten gazta, gaztan gazta. Txun. Gustatzen gazten, gazten gazta, gaztan gaz. Maika, txizla, ni uste gazta itia errexo dala, hola itzaitia baino. Baino, atea inbiarte. Gustatzen gazten, gazten gazta, gaztin gazta. Gustatzen gazten, gazten gazta, gaztan gazta. Aia, hoi gago korapelua, Akaso errexo gazta itia, ez da? Bueno, bai, egiarran hori zaila da, bai. Seguru gazta ondo itiak bere xarra dakala, ez da? Bai, bere badu bere lana eta bere, bai. Eta lana baino, hor egunero egon, da urte guztien, da buru belarri, ez da? Hori da, gehiamat hori da, bai. Azkenen, pues hori. Egunero ez, jarraitu beharreko lan bat, eta bixen, ez? Hor, egun biharra eta inbarra. Ondo, Arkaitz, eskerrik asko tortzeatik. Ardik eta ikuluk eta esnek eta danak ondo utzi aldituk. Bere lekun, bai, atxalde artean handade, bai. Bueno, dakana da Arkaitzek, zumbilan, lizun gaztandegia, eta bertan iteituzu Idia Zabal gazta bi mota, bai ketua eta bai normala, ez da? Bai, hori da, bai. Eta zeitezu normalian, hola xejan, errezetak iteituzu gaztakine bai? Bueno, baita diteitu. Pekatu alda, hoi errezetak iteko erabiltzia. Imarda, erabili, bai. Bueno, kauserak, baldak izerdian kauserak. Kauserak, bai, entzun da dukaz, bai. Bai, buñuelua dira. Eta gaur ingoituguna Idia Zabalen kauserak, gero krematxo bat ingo dugu hemen kuliakin, eta gero emulsio bat laungarri, eta aldi berian ezautu inundik noe biltza izen, da goxatu aldeun horren. Ados? Erki. Adi lagunak, egundoko saio datorra. Bueno, lagunak eta Arkaitz, garatuko izue pausuz pausu, kausera hau egiteko garaian nundik noa biliko gean. Bueno, bakizue kausera egiteko, lehen da bizin behar duna da katiluan jarri, ura, alde egin bakarrean ura, gurina, irin eta arrautzekin, baina gaurkoan ez nia sartuko zio, kremosia de pisa sartzeko. Ordu niko dituguna da, bi likidok jarri katiluan, jarriko dugu gurina, behin urtuta daunian irina bota, eta gero ja, zueltxali eta bertan landu irina. Lantzen deunian irina, gero iten deuna, zutatik kanpo, arrautzak eitu, banaka, lehendabizi bat. Dena ondo naztu, bigarrena ondo naztu, hirugarrena ondo naztu, eta normalen gatza pixkate botate zaio, baina gaur nola Idia Zabal gazta botako dion, horrek bere sustantzia emango dio. Oingo deuna da, raiatu ondo, eta bertan gehitu. Eta gero hor, jarri ja, olilua, sartaian, goiara batekin puxketak atea, eta kausera prejitu. Eta lagungarri ingo duguna da, oetxo bat, kuia krema bat, ingo duguna kuia puxketetan moztu, barazki saldan egozi, eta gero gurinakin krematu. Gatzan puntu jarriko jo, eta hoi gutxi balitz, gero gainetikan, hola, maionesa bat, hola, emulsio botako dio, xibuletakin indakoa. Daka, ospina, xibuleta, arrautza, olilua gatza, eta gero erabiliko dugu, buñuelon gainen puntutxo batu jartzeko. Ados? Ona, bueno. Lanen azteko. Nik masatxoa prestatzen jungo nauk, eta adibidez, kuia garbitu. Hau gorra izatek, ez da? Baki nola dan, ez da? Gorra izatek eta kontu zibili izatekan. Ingot gionek, punta hau moztu, honei azala guztiak endu, pepitak normalen mendi bera aukitzeitu, ordu norma mila bakarrik aukiko deu, eta hori lauki txikitan ingo deu, erresago egosteko saldan, gero denbo aukitzeko birrentzeko. Ados? Venga, hoi zure kontu eta esan dakoa. Nik katilu hartukoet, eta hasiko behitu hemen. Hoi egosteko erabiliko deu, eta hemen jarrikoet, ura esnia eta gurina esan duen bezala. Bueno, guantxe, puri-puri jan, ibiliko esate ja gaztak indain, ez da? Bai, justo hain, a tope. Osa, bai da garaia gainera itekoa, ez? Eta negu da berri alde hau, eta hoxen, eta bai tokatzen da. Urte guztiko ikia. Arkaitz, eta noiz hasi zate? Ja lehen da biziko saltzeko ere, laizterre otorreko ditu, gabonetako ja azte zeatea zuek, ez da? Bai, hoxen,
justo hasi ginen lehenbizikoak egiten noiz, Gabon, bueno, bai, lehenbiziko una 13 izan duzan. 13, ordu montxo batxe, bilabete berritu bai, bilabete minimo, bai, minimo, vale. Eta, bueno, hortik gotxo, ez, beti, baina, bueno, minimo bilabete, eta eixen, nola ez nego ordinak inina den, ba, bilabete behar dira. Ados. Eta, Arkaitz, jendiai guztai zaio bilabete eta hortxe fresku-freskuan gazta edostia, o jendiai gehiago ondutakoa gustatzen zaio, edo... Bueno, deneti badago, ez? Deneti dago, ez da? Egiarran, bai, aldatu dela pixkot, lehen garai batian jendiak berria igual loanikan nahi gozen pixkot ondugu bezala, eta zarratik gehiago tiratzen zuen hain berriz, berrian esperoan egoten da bezala. Bai, Ni ustez pixkot aldatu dela guztuak eta gauzak. Lehen horrekin sustantziakin, ardo boteliakin, bestia, eta guen jendia isua beho eta berria gustatzen. Gorrak, haudek, bai, kakauete kalabaza ditzezako, kakauete antzadakalako, eta zala nahiko gorra eukitzeu, bai. Hau geho, ondo apoiatu, eta hola, zuritu. Zaiena hori izatek, apoioik ez da honian, labanakin ibiltzia. Bueno, eta, nola da zuen baserrin izena? Gure baserrin izena, Epetxeneko Borda. Epetxeneko Borda. Ona. Oire... Nahiko naziak izena ez da? Zerapora pilotu. Dundik handator, Epetxeneko Borda. Epetxeneko Borda. Borda garbizio. Bai. Eta Epetxeneko? Bai, bueno, gure herrian zunbilan, omnistan, baserriak hartzen zuten herriko etxearen izena. Epetxenea badago etxe bat herrian, ala ditzen dena, eta gure baserria bere garen haien borda izango zen, da Epetxeneko Borda. Eta herriko etxe horren izenetik heldu da. Gero bordak, generalin zumilako baserriena bordan akitzen dira, bukatzen dira. Eta zuek borda hortan, baserri hortan bertan biziziate, edo herren biziziate? Bai, baserri, bertan bizigera eta bertan dugu. Bertan jaiotakoa, izor zire gurasok eta aitona munak eta ana bizituan? Ez, gurasok etorri zire, minoni bertan jaiotakoa naiz, bai. Bikain. Eta, zenbat urteia gazta egiten? Haure gurason da... Bai, gurasok hasi zuten hola, pues ya plan honetan, pues ya guraso, ya 40 urte hurbil izango dira. Vale. Zirela. Eta, bueno, eta ja gero, ja beraiek bain ja jubilatu daude, eta bain lekukua ikartuek. Bakarri zaude daudanan aurrian, edo bikotekin, o launen bat, o langileen bat, edo... Ez bai, bakarri ni bino gero bai, langileak. Baizkogu herriko 3 emakume, ustoen gaina kanpainarako 3 egoten dira. Oie, gobradoren gazteiten orduan. Bai, Pilia Itziber eta Natalia. Eta, bueno, gazta egiten, eta ardiekin ere pixko laguntzen, eta bai, eta ixe, bai, gaina justo gaur Itziberren urtetetzea dara. Bai, zorionak emendika. Eta hoixen, eta orduan etxean, pues pixkate Itziberri gehiago ardiekin eta gaztandegien, Natalia gehiago gaztandegien, eta Pili ere bai, eta, bueno, azkenean, lan desente da, eta lehen gurasoak hortu den, baina bere jubilatuta daude, eta pues oin pixkat. Hola moldatzen gara. Eta nola moldatzen zate, bueno, nik baserri desente eta neonauk hor, bakoitzak ziklua nola dan, da era batea obestea, zuen nola moldatzen zate ziklua. Geo mendira juten dia ardik, ja behin udaberri aldea, edo nola iten dezu zehazki? Bai, gutxi beti izaten da, bain, negu udaberri garaia hori ez, itxean daude eta ardilesten eta gazta egiten toi dena. Eta gero ja udaldera, antzutzen dira ardia bere gisa ere, ja gero tesne gutxi ematute, eta antzutzen ditugu, eta ja gero, pues bai, batzuk gotxi mendira, bertzatuk ganbela egiten, segun, eta hoxen, ja aria hartzen dute. Ariak ikuten dira, o inseminazioa egiten duzu? Bai, inseminatzen jugu, aslanan sartua gaude, eta inseminatzen jugu, eta gero, behin inseminatu eta gero, aria bota ere bai, eta behin aria tartze dutenean, orduan ja, ibartzen ditugu bai. Eta gero, ja berriz, udazkenin, ja, berriz zan, ja, pues, ja gumeiteko, eta ja... Eta ja ikulioa gaitxi, erditzeko. Noiz hasten dira ziklo, noiz iten dituzte bildotxak, zuek esatezun bezala, ez da? Bai, pues guzaten txugu ardiek umatzeko, hori, azaro hogei aldera, bai. Claro, gero ja gabonetako arko meltxukune hon, da gero ja neguko lanak azteik du. Hori da. Guain zaudetea adidez sasoi gogorrenian, o umatzeko garean gogorrago izaten da igual? Oita labordu adion berdekera hor? Hori da, bai. Oain bai dela gogorra, pues lan desente dago, timara, baina azkenen rutina bat da, ez? Azkenen goizean jetzi, gero gaztain, gero, bueno, esnera biltzen dugu inguruko baserri batzutan eta hola. Eta, bueno, pues, eguneroko atxalden berri jaitzi, eta hola. Bino, bai dela umeikeko garai hori, hor, egon beharra goita labordu ja hor, zeba, pues bai. Bai, arazoik ezoteko, eta umekondoteatzeko, eta bai, eta bizaten igual, bai, estres gehien edo lan gehien egoten den hori. Eta, etxekia eta hau betiko adek, ez da? Artzaiai galdetzia zenbat ardi dazkan da, bakuan zenbat diruak azun galdetzia bezala. Zenbateko hartaldiak, berreun, lareun, seireun, zenbatekin ibiltzea.
300 buru inguru. 300 buru, bale. Eta gero basekiat zuen buruen esniaz gain, gainuntzeko alboko baserriko... Biltzen du, bai, beste lau etxetan, hola biltzen dugu, baserri txikia, baina biltzen dugu baita esnea, eta hori, gurekin batera egiten dugu. Lehen gehiago eroste ginen, baina ja, ari gara, pues hori. Zuen hartaldia onditzen. Bai, eta bueno, gutxixio, eta bintzat ere pixkat, behin gurasoa jubilatu dira ere bai, pues bueno, pixko lasego ibiltzeko ere bai. Ondo zior. Eta hola, bai. Bueno, eta... Autakotan, edo baiaz? Bai, hori, xerragatea, laukitxotan din, da hemen gosten jarriko. Zuen ardia latxa da, ezta? Bai, latxa. Gio, latxan barruan, bakiu daudela buru beltxa, hankamotxa, bestia zein dia zuen zehazki. Gurik, latxak mutur gorria. Mutur gorria, bale. Oida. Osea, bai, gure zonaldean oida, egon du dena, beste zonaldatzen igual mutur beltza dela, baina, gu zunbilen guruan beti mutur gorri izan du dela, eta, bueno, eta alatxuko, bai. Alatxuko, bale. Eta danadia mutur gorriko duen, Bai, bueno, badu, beltzen bat badu, bai. Hor, beti esatea, ez da, beltzen bat ateatzea, ala beti hor... Bueno, beltza, ardi beltza bai, baina mutur beltzan bat ere bai. Bale, ardi beltza, baina mutur beltza ere badu, bai, klaro. Baina mutur beltza, bai. Baitera, bai. Bada bakarren batola kapritxoz, baina, bueno. Baina ez, gehien mutur gorria da, bai. Eta, hau adibidez... Hola, mediotan? Ezin hobe. Hori Arkaitz, zure gurasoek zezkaen ardin jarraipena dituk, hiri bai tokatu zegire bai erostia... Baitere, bai. Etxean beti ondu hardik eta hartalde hortzen. Bueno, nik onditu nun, eta ni kanpoan lan nintzen nun. Bai. Baso zain bezala, eta... Beti gustatu zete etxeko eta idena, eta hartzea eskolari ban nintzen. Bai. Anantzazuko hartzea eskolara, eta ja handik etortzea, pues ja erabaki nun portara dedikatzea, eta bai etxeko aparte joan nintzela gero erosten gehiago, eta gehiago, eta... Eta hasiera batian zergatik baso zain da kanpo zen, gurasotatik pixka panandu, edo... Bueno, zerbait estutu harta hola, eta bueno, pues beti gustatzen zuten, mendi asuntu bat hoi, eta hoiz estutu nun, eta... Eta baso zain zertan iteguan lanaz, zin dituan nire egin beharrak? Gehien bat, baitz kontuan, eta pues hori, kubikazioak, markaketak, basoak eta, pues hori, ze zuaitz kendu, ze zuaitz markatu, eta bueno, pues... Osea, suertes forales, esatean hori, herriko jendian da herriko... Baitere, bai, denian. Denian. Bai, eta hola, eta bueno, etxeko bide hartu ginen, eta guztu. Ondo. Bueno, hori gertatzea, nire gazten dituala etxetik hankain, da geho etxea lanan bila, Gero, etxeko jarraipena matearren, eta... Eta gaina gustatzen zidan ere baita, azkenin. Ondo. Bueno, hemen, guain aurrena, grumito batzuk atea zaizki, baina hemen eurra emango jo, eta udana ondo fina usteko. Arrautza bota baino lehenu inberduna da, ikuste zuen muguendik vaporek askatzen nahi diela, epeldu inbiardu, eta epeltzean ian, ingo jotena da arrautza gehitu. Eta hemen, hau ere, egostea jarriko ditu hemen saldan barroa, eta bitarten ingo duena, da biziko erreportaia ikustea jungo, iretxeare jungintuan erreportaia ikustea. Ba, hola, xe jungo ditu, baina jungo geha zehazki, Elkano gaztagunera. Badakizue, dendatxo badala 100 gazta dazkana, eta beti area ikastea jutea. Aber gaurkoan ze kontatzea. Kaixo, Iker Izeta naiz, Donostiko Elkano bat gaztagunetik, eta gaur babestutako jatorri deiturei buruz hitz egingo dizuet. Etorri barruan ereke. Babestutako jatorri deiturak esaten digunez, izenak produktu hori ze eskualdetan ekoiztu den esaten digu. Produktuaren kalitatea eta ezaugarriak bertako klima eta lurrari eta tokiko tradizioei lotuta dago. Ekoizpen, eraldaketa eta elaborazio prozesu guztia eskualde zehatz batean egin behar da. Gauza guztiak bezala, honek bere alde onak eta alde txarrak dazka. Alde honei dagokinez, produktua era tradizionalean egina dagoela eta kalitate estandar altuak mantentzen dituela bermatzen du. Alde berean, produktua merkatuan bereizten du eta tokiko garapena ekonomikoa sustatzen du. Bestalde, alde txarri dagokienez, jatorri deituratik kanpo dauden produktuak bigarren mailan gehatu litezke. Eta orain, aurkeztuko dizkizuet Euskal Herrian aurkitu ditzakegun 3 babestutako jatorri deiturak. Iparraldeko oso iratia, Euskal Herriko hegoaldean ekoizten den Idiazabala, eta gero Nafarroako Erronkariko bailaran ekoizten den Erronkariko gazta. Oso irati gazta, iparraldeko Pirineoetan ekoizten den gazta da. Jatorri deitura 1986an jaso zuen eta ardi latxaren edo manesaren esnearekin ekoiztu behar da.
Gutxienez, 2 hilabeteko ontze prozesua eduki behar du eta gaztaren formatua aldatu daiteke 2 kilotik 7 kilora arte. Bagoaz, Euskal Herriko hegoaldean ekoiztutako gaztarekin. Idiazabal gazta, bai ketua edo bai naturala. Jatorri deitura, 1987an jaso zuen, eta ardilatzaren esne gordinarekin ekoizten dan gazta da. 2 hilabeteko ontze prozesua eduki behar du gutxienez, eta gaztaren formatua beti egongo da kilo bat eta 3 kiloren artean. Eta Nafarroan, Idiazabal gaztaz gain, beste jatorrizko deitura dakan gazta ekoizten da, erronkariko gazta. Erronkariko gazta jatorri deitura estatuko lehenengoa izan zen. 1981an ezarritakoa. Naiz eta gazta hauek ardi esenekin ekoiztuta dauden eta geografikoki bate besteatik oso gertu dauden eta teknologikoki egiteko era ez dira oso desberdinak, baina haien artean aurkituko dituzue desberdintasun nabarmenak. Desberdintasun nabarmenena gazten formatua da. Adibidez, Idiatiko gaztaren formatua oso formatu handiagoa da erronkariko gazta edo Idiazabalgo gaztakin konparatzen badegu. Horrek ze esate digu, ze eragina edukiko du formatu handiagoak. Ontze prozesua askoz makalagoa izango dela, eta lortuko dugun zaporea pixkat gozoagoa izango dela besteekin konparatzen baldin badego. Bestalde, erronkariko gazta eta Idiazabalo gazta askoz azkarrago onduko dira, askoz azkarragoa izango da madurazio prozesu hori, zaporea gutxio kostatuko zaien zapore indartsuago hartzen, pikante edo zapore hori atera arte. Desberdintasuna erronkariko gazta 4 hilabete gutxienez beharko dula. Orduan, hasieratik erronkariko gazta bat probatzen baldin badego merkatuan dagonetik, beti izango da Idiazabalgo gazta, baina pixkat potentegoa. Eta Idiazabal gazta ketua probatzen baldin badegu, ke zapore honek guztiz desberdinduko du Idiazabal ketua beste gazten gandik. Bueno, hauxe izan da dana elkano bat gaztagunetik. Espero dut babestutako jatorri deiturei buruz pixkat ikasi izana, eta hurrengo baten bueltatuko naiz beste gai batekin. Laizter arte, eskerrik asko. Aupa Iker, eta eskerrik asko deken lan guztiagatik, gure erkosleen produktua herriraino iristeko, ez da, hiriburutaino. Hala da. Eta egia esan, nola erronkarikoa, iratikoa, Idiazabalgoa, ze gure gazta dian da, ze gauza hona ititu zuen, Iri eskerrik asko eta iri zorionak egite zuenagatik. Ai, ama. Bueno, hemen eabil, honei bueltaka. Beitu, masatxo hau, gatu berdu hori da, illa hola ikututa gutxi peatzeala. Zatian, guain arrautza gaitu berdizkio, eta gero gazta gaitu berdio. Eta, guain, pizkatola, ostudan ez hemen vuelta eta vuelta ematen, guain inbiar deuna da, arrautza banaka, garrantzitsua. Bestela moztu itea. Eta gero horrei botako ziuk gazta honen, laurden bat. Ingoekena dek, hemen di moztu, geona, hau, bipusketetan nin, bastarreko azalak endu, pixkat, hori gaztak bat ez asko kendu jok, hor, ez ne asko amandek, kendu pusketa bat, eta ingoekena dek ero... Laurden bat, ero bipusketa. Bai, laurden bat, geho bikin hobeto aritzeko, hemen dikan ateako jok, bale? Eta nahi behitu, mango ditu, hause, eta ja gero raiatzeken kenien hemen barruan ibili. Bale, ja berta eroitzeko gazta. Venga, hoi zure kontu, gazta nola moztu ez dit esplikatuko gitik, Bueno, hemen txe, aurren arrautza bat, geho bestia, eta gero sartzeitu gunean 3 arrautzak, batutan sartzen aztega eta oso bigune ikusten dugu, eta igual 2 arrautzakin nahiko izatea, Gero 3 botatzen dugu eta bigune gehiagatzi zaigu masatxua. Bueno, eta honekin batea, gauza gehiago kontatu berdizkak. Leheno esan dira eta berzen bat ardiazkaken, etzekita bokerroan. Zenba gazta egite dituzue? Bai, ez. Gaztak, bueno, claro. Formatu desberdinak bakit dituko, ez da? Bai, 3 formatu ikentxugu, kilokua, kiloterrikoa eta 3 kilokua. Bai. Orduan, pues, segun urte batian zenbat ikentxuzun batetik bertzetik, pues, aldatzen da, ez? Bino hori, gaztak, 10.000 bat izataldia, 9.000 bat edela, bueno. Eta ze saltzea errexo? Txikitia, handia... Bai, bakotxa badu bere, erran dezagun txikia joaten dela gehiago igual, pues, partikularrak eta hola, txikiaz gehiago.
kilo terdikoa, igual jatetxetako eta olako lekutako, eta ja 3 kilokoa, pues, gero txarkuterita antolako lekutan, da kortera eta hoxen. Eta gero ertike bai saltzen dituzu, oiru eukita esate txikila hartuzak eta listo, edo zer? Bai, ez, generalien gu, ez dugu, hola, apenas erdi eta kuñarik eta egiten. Bai, bat osua saltzen dugu, bai. Osak, eta bainik, zaila da, gaur egun gero eta dena, bai, familia txikila guak, gero lehortu iteala, baina... Baina, gu bainikan mantentzen gara hor, eta gehien bat osua saltzen dugu. Gazta lehortzen bazaik, malo, Seinale txarra, hori estile hortu diar, Hala. Ondo. Ni gaina gustatzen zaitek transformazio hori ikusten jutia, osea, ikasta eostek, eta horregatik brenik nahiko fresko eosti normalian, zatikan ja, heldua erosten bak, gero ja... Bai, hala da, gainera lehortzen da, lehortzen juten da, ben irikita. Frigorifikun eta baldin bazu gainera, desente lehortzen da. Eta orduan, erditikan mosten dek, beste erdia ondo biltzen dek, eta usten den neberan izkinetan. Baina erdi hori, nola... 20 egunian nola jutean transformatzen etxian ere bere sarmasek, ezta? Hasieran freskua gaten dek, hortikan 3 egunia jute, hostiak hortzen hasiek, diotak, eta nire ustez gaina ez dek bat bestia baino bia, desberdina dek, ezta? Bai, azkenin hori, esne gordinak inina da, eta orduan, biziri daun produktu da ez, orduan, eraldatzen joaten da. Demora pasatu ala, leku bat edo bertzen hori, azkenin, bai, segitzen du, bere bidia segitzen du, ez? Eta betiko ez, bada hor, nola gorde ondo gazta? Leheno bat zeuden kesera, betiko kesera, ez da gainean. Bai, hori da. Baina, kio, otzian sartu behar deu, ez deu sartu behar, bilduin behar deu, batzutan biltzezu eta ezetasunakin lizun gehiago, ateatzen zaiz hor. Bai, gazai lizun ateratzen normala da, azken finen, kamaran eta dauzkabolik ere bai, bere lizunakin egoten dire kanpotik, horrek ematen dio gainera, ez, bere gustua eta bere ontze prozesortan lizun importantia da. Gauza da, bai, saltzeko, bai, erabal garbitzen direla, eta hola, ez, brillantia dela, baina berri zan, kontzen bazu non bat ere, pues, lizuna atetzen joan entzio. Zuk erran bezala, bilua aldin bazut, humedadi horrekin, errexo baterako zaio, orduan hori kendu, garbitu, eta hori, eta bertzela, bai, idealaz, keserak ere bai, eta kanpuan, ideala, igual, gazte izango zen, bai, hotzean, minio, bai, pixko bilua, eta bai, hori bai, konsumitu baino lehen, beti kanpuan... Kanpuan beratzen utzi, ez da? Pixkote hori, eta... Bai, hotza ez hartzeko, ez da? Zaporek eta gehiago. Ba, nik etxen iten detena, mosten detena, eta hori, igual osua balin baka, eta mostet, eta erdi hori ondo biltzen det, eta sartzen dut ozgailuan hor behia, baina hotzotza hon lekuan, ez transformatzeko gehiagin. Baina bestiak uste zait, ez dut jartzen plastikokin bilduta hola bestela, basterian elizuna, eta elze horren, trapo batekin jartzen dola, trapo batekin gainetikan, eulik eta barroa eskuteko eta lehortu ez da gehiagi lehortzen etxian. Zitu demorik ematen, Bueno, hau behitu, bi arrautza sartu iskiot, eta lodilla dao, bere lekuan, estrukturakin, baina ez diot, 3. sartuko. Zatikan, 3. sartzen bat jot, biunegila geratuko ze, eta gero kausera egiteko garaian, biunegila, eta hola gorputza, guain gazta sartzen unien gorputz pixkat hartuko hau, eta gero ja prejitzen hasiko da. Orduan arrautza hau, balekua, hor bazterren lagot. Eta horre, aizaigu ja, egozten, betu, ja biuna dao, baina guain dikan pixka falta zaio. Bale, hau, eta emango eskiot, goiarakin, eta zuek, nun saltzen zuen gazta? Jendia etxeaino jutea, edo herriko dendetan, edo hiribururaino ere emate zuere bai? Gure baserri arriti 2 kilometrora dago, mendaur mendi aldera hor, eta orduan, bertan herriko jendia eta tortzen bada, baina gehi bat itxen ez dugu saltzen, zeba, gehi bat guk joaten gara serbitzera, horri gure inguruan, herriko dendan bai, eta inguruko arategi eta denetan dago, eta gero ja, Karo, ja Donosti aldea eta Bilbo aldera eta bai saltzen dugula, baina hor ja guk guretzako ja hori da, eta hor bai, igual norbati eta gari gore banatzen dula edo isen. Baina gure zonaldean, bai, leku gehienetan dago. Bai, hori azala. Bai, azala, beto, hau esatzen gehiagi utziek horrek, gehiagi utziek, eta nire, bale, barkatu. Hemen golak entzezionik, nia. Batzutan hautan naiteit, etxian bastarrak moztu, jateko barrukua, eta bukatzean ian bastarra jaten azten hauk, Ez alde gala, Egia zan, bere sarmadaka hemen, izkina eta ondo garbituta balin bat, eta gaina idia zabalgaztak, ez daka bestiek dakaen bezala asko, arkizaila dakaela eta bestiak kala, eta ez da? Azal garbila da, eta... Bai, azala da, berdina baino lehorro, ez da? Bai, hori da, azkenin hori da, bai. Gauza honari, bai. Gauza hona. Bueno, hau, martxan dakau. Pizka jatxiko jot, gurinak birrindu behar dugu, eta nola dikoa hemen,
geixi ez, pixka tinen dugu ez, dena. Pizka gehiago, venga, pizka gehiago. Vale, izkin hau joe, txakurra guztu garriko gana horre, Zuek adibidez etxian, gazta esatean akasa herrero kutxio palo, gaztak ja nahiko jandata... Ez, egiarren guk, bai, haunitz, gustatzen zaigu gainera, gazta egunero jaten dugu itxin, eta bai guri, eta baita ere... Beste norbaitena. Edo beste gazta klaseak, edo beti nopatxere jote mazera, handikan, generalien, gaztakin bueltan. Zategue, gazta, behin esan detago, Bai, eta jatia. Urteko egun guztitan aldala jan gazta. Baina gazta bat urte guztin. Ja. Orduan puzka txikita da mierda, Segia esan, hombre, nik parmesano bat atuko nian hola ondila, Ilukiloko hartuko nian. Ala balin bauan asuntua, ilukiloko hartuko nian. Baina, egia esan gazta puzketa batek, ez du lakabatek kalte ikiten, ez da, Ez, ona da. Gainera bere tamainan dena bezala, pues... Dudi gabe. Venga, hori daiko, hori rutzi, eta ingo zeutena honi dek, ere bai bertara sartu, eta nastu. Eta, esan dizutena, gatzik ez dugu bota honea, zeatikan honek emango jo, ja, gatzan puntua. Orduan bertara botako dugu gazta guzti, ja, nasten geldituko gea, eta ingo deuna da beste erreportai bat ikustea jungo gea. Bueno, eta zehazki jungo gea, Susana Azkeikea, Bermeon dao, eta ikusiko zue, ehundoko gauzak iteitu, gaur cupcake bat inberdigu eharra. Igual areku baino beto esango gazta, guazen bertara. Kaixo Joseba, Susana naiz, Bermeon gauz, eta nire gozotegi Susana Azkeik ezagutzera gonbidatzen zaitut. Proiektua honetan hasi nintzen, orain dela urte bat, beti gustatu zait, gozotegia bat eukitzea, baino, ez naiz ausartu inoiz. Eta ja, pasaden urtean, apirilean edo, lan gabe giretu nintzen, eta esan nuen, venga, momentua da, trena harrapatuko dut. Gehien gustatzen dien gauzak diez kukizek, 13 zapore ezberdin dauzkot, eta bebai cheesecake individualak egiten ditut, eta bebai 9 edo zapore eskaintzen ditut. Gero bebai handizek egiten ditut. Eta bebai roskillak asko saltzen dira bebai. Roskilla hau nire amonaren errezeta da, bale? Ni txikitatik lehenengo amumagaz eta gero amagaz egiten nuen. Noiz, neguan, hotza egiten duenean, segiten dugu arratsaldean, venga, roskillaz. Eta hemen da horrezeta. Eta oso ondo saltzen diez. Gero, enkarguaz, edozein gauzie. Dekorazioa eta horrelako tartik bebai egiten ditut. Denboraldi araberan egiten dut gauzak aldatzie, Aurkezpena eginda, gu ez sukaldera eta errezeta gozo bat prestatuko dugu. Hemen gau sukaldean eta gaurko errezeta cupcakea fruto gorriekin izango da. Hasiko gara arrautzak azukerraz irabiatzen. Bere volumena bikoizten denean, olioa astiro botako diogu makina gelditu gabe. Hori jab dagoenean esnie botako diogu. Eta amaitzeko botako diogu irina eta legamiaz tamizatutak. Eskuz egin behar dugu, ez jaisteko. Irina dagoenean ja ondo nahastuta botako diogu bebai fruitu gorrien misa. Eta berriro nahastu. Kapsuletan manatuko dugu. Eta gu ez labeara 12-13 minutugaz. Errezeta hau ni bueltatzuak ematen, beti cupcake berdinek egiten, kezi oreo, txokolategaz eta ze pentsatzen nuen, venga, ezberdina egingo dugu. Eta fruitu gorrigaz egin dut. Orain frostenekin goaz. Badokugu gurina eta egon behar da bigun. Eta glas azukrearekin eta esni apurtxo batekin batidoran nahastuko dugu. Ondo nahastuta dagoenean gazta krema botako diogu hotz-hotza eta berriro nahastuko dugu. Eta ja hori krema konsistente bat dagoenean, ja badakugu frostena eginda.
ikasi nuen lehenengo sukaldaritza eta gero ikasi nuen gozotegia. Hemen lana ez dut aurkitzen gozotegietan, orduan segin dut nirea irekitzea. Mangan sartuko dugu eta politz-politzo frostina madalenan ipini. Eta orain ja dekorazioa. Egingo ditugu bi dekorazio ezberdin. Bat fruitu gurrigaz eta bestia ni fondangaz egindakoa izango da. Niretzako berezina izan prestatzen ditudan gauzak, nire gurasoentzako urrezkoen ezkontzara izan da. Segin nuen tartie superpolitzo loregaz eta bebai kandibar personalizatua, galletigaz eta horrelakoak. Polit-politzok egeratu zen. Eta azken denboran egin dudan tartipolitzena umentzat izan da Lego Ninjagokoa. Zedragoie, espektakular geratu da. Ara Joseba, badakogu cupcakes amaitutzak, aurkezpen ezberdin gaz. Badakizun non dagoen Bermeon, Susana's Cakesen. Agur! Aupa, Susana, gora gozobiliak, eta ze gauza politak indituzun, Jope, hau jandageo, olako bajango genuen guztua, kafetxo bat egin. Ze kuki, zenba gauza, eta posten naiz, zure gunia iriki, eta goxatzia, eta nola ez bestiei goxatu araztia. Eskerrik asko, eta nahizun arte, Susana. Gurian jarraitzeko, behitu, hau murrizten nahi da. Ez da nahi lehortzia, porque lehortzen peatu ingo zaigu. Baina, komeni zaigu pixka murriztia gio krematxua gelditzeko, bestela salda hori kenduin beharko genuen, eta salda hori murriztian, zapore guztiko hor gelditzen dira. Ingotena da zua jetxi. Zatikan, ille egosita daude, baina, puntutxo bat, gondigan beste pare bat minutu etzaizkio gaizkit horreko. Bitarten ingo deuna da, emulsioa prestatu. Maionesa egiten abila alaiz, inaldezu sekula maionesa. Bai, Bueno, hor da kasu. Maionesa alioli, gaur ingo zuna da, alioli janai batzuia botatzen zaio, eta gaur tipulina botako zio. Xibuleta hori. Eta ingokena dek, bertan bota, tipulin hori hile dana, betu, ingo zuten adek, hemen hola uretan dagoen, eta ura pixat, golpe batzuk emanda, behintzat ura pixak endo. Hau ja nahiko txukuna daude, baten bat, normalen nola balin badaude, nola irikitzen dugu, baten bat zikina topatzen badau, kendu, baina oso ondo daude. Busketetanin, barroa sartu, gatza, ospina, arrautza, eta mendak aso. Holako larren ateatze ja, Hemen kostalde mentzat, han ez, oze. Bai. Han igual hori bine, bai, gierran. Gaina ikusitea, dana ondo janda, ardik eta behorrak eta ondo janduela, eta txak tipulina jangabe gelditzea. Bai. Gutzako, trak, Dena proistu horra. Hoi da. Bueno, hoi zure kontu, berringa joari hor da kasu. Ni gaur behotzean nian ja kausera pregitzen hasiko naiz, eta bagoaz, txerek etxarraka. Bueno, badakite, zuraita zeudela handa, ez dakit ordutik onare, sari bat jasotakoa zeaten, sarien bat bakazu hor, ez da? Bai, bere garaian. Oan jagierran jaz gera feritara eta joaten, gehien bat produzio saldua dugu, tardun, gera ez da presentatzen konkursutera, baina garai batien, irabazi izan jugu bai. Ze premio mota irazituzu, ze sari irazitakoa zeate? Ez dakit, sari uniz badaude. Pues, hola, konkurso hauniztan, oen dela urte de xente, pues, bai plentzian, algortan, badaude, hola, de xente irabazitakoak, eta gero gehien bat hor famatunak izan duzen, irabazi inula, 12 aldiz irabazi inun hori, regulartasunan saria, ia zabalekoa, eta pues, hoxe, no? Zer desberdintasun daka erregulartasuna, zindek, ze saridek hori? Hoi izaten da, jatorri zendapenan barrenin, nola, beti kontrol batzuk dauden, eta bino, hoitaz aparte ere bai, gazta kata batzuk egiten dizkizute, azkenean, ikusteko, pues hori ez, zure produktua, pues hori ez. Bai, ez, bi lau hasta honak eman lehiak eta baina okeo nola ziak asuntua, no? Eta orduan, pues hori, eta hoitan, pues puntuazio erregularren eta hobena ematen zuna, sari ematen dute. Eta nun ematei, sari hori, nun ematen dute? Hoi urte guztiko hoi bat da, baina gero sari hori ematen dute ordizin iten da gazta berriaren irekiera eta hoi dena, eta hor ematen dute. Han bertan. Eta hori izan diga, 12 aldiz? Bai, 12 aldiz. 12 bider, Hori ez dekela regularak egun urte baten, bata bestian atzetik. Onda. Hola, ongi, dena? Bai, dena barroa bota eta txukuntzen gungo. Eta, sarita eta lehiaketetan juteko, ze denborik ez, oze?
Ez, denbora bino, azken finen, ja, hainbeste urtez, eta ustez betiko klientela bat dugula, eta más o menos produktua saldua dago dena, eta, bueno, arden, ez du merkatutari joan beharrik, edo ez du ikusten, ez dugu konpensatzen azkenien, salduta dugu, eta gure klientako ere behar dugu produktu hori, orduan. Eta gero, igual garestituta, gero, zuen, Eta, Arkaitz, nola ikusten dekor errelebua? Badakit, gaztagileak, eta hau gauza hona da, gazta iten hasi nahi duen antzako, itendan gazta guztia saldu iten da, ez da? Hor, ez da oinor idia zabal gazta iten duna eta etxian gaztakin gelditzean, ez da? Ez, bueno, ez dakit, claro. Bueno, urte hona mentzat izan dira, eta nik ala kontatu izan dira. Bai, más o menos ustez bai salduta dago leiten den produzioa. Salduta dago, orokorrian egiten den produzioa. Eta nola ikusten duzu errelebua? Gaztek eta badatozte, o jende gutxi dago, edo... Errelebua zaila dago, arroltzaz, botako? Bai, bota lasai. Errelebua egierran zaila dago, zeba, claro, azkenen, pues... Lehen sektorean orokorrinez gertatzen nahi denaz. Zaila da, hori ez, lan baldintza direla, dena dela, margena direla, dena, pues azkenen gaur egun gaztendako ez da igual oso erakargarriaz. Baina, bueno, bai badagola, eta bai ematen dela ere bai, Baina, bueno, nustez bai hortan hobetu dela pixko bat. Eta zu bestela nola animatuko zendun gazten bat astea dijoana, bai, egia esan, ez da erresa, bai, kulua... Lur zailak, dana lortu alizateko zerotik aztia oso zaila izan beharik, ez da? Olio azukarranek, kantia ez dakit zenbaten nahi zuen? Bota, nik ezen goi bale. Bale, nahiko, bai, hor ondo. Ospina pixkot, ez? Bai, ospina txarrota txiki bat, gatza berrizatik, Bai. Eta zuk adibes, bai, errelegu hartu zenun, bueno, adibes, gura soia martxan zeuden, ikuluketan gozian, larrek ere bai, ez da, pentsatzen dut? Bai, gazan dina zen, eta, bueno, bai, lehenko instalazio zarra diregia gaur egun gaudena, baina, bueno, oinikan horrekin egera, eta... Berritzeko gokin edo, ze? Bai, imarko da, demorekin berritxu imarko da, eta, baina, bueno, hortxen. Eta zuk gazta egiten, noiz nik hasi zenun? Dana etxen ikasi zendun, o etxetik kanpoa, o beste gaztandegi batea, edo kurtzokin zen ditun, edo zein zendun? Etxean ikasi nun, azkenen txikitatik ikusi du gauza badaz, eta hori ez, txikitatik jaso duguna, eta hori. Eta gero bai hori erramezala arantzazuen egon du nintzen, hartzai eskolan, eta hori dena, baina, bueno, minio gaztan asuntoa bai lehendik ja gehiamat etxean, bai. Hori bai, arantzazuk hartzai eskola bai, egierran, ardien asuntoan eta oso... Ondo. Bai, egierran ongi, bai. Oso kompletoa eta ongi tortzen da. Ideia bantekino etorritzan... Arantzasun ibilita gero, eta... Bai, beti, bai. Takurosok, bueno, ze idea horiek, osea... Bai, bai, azkeninan, bueno, pues pixkot ez, beti dena ardia sundun da beti profesionalagoa, eta beti hori, eta gainera, ere, teoriaz aparte praktika egiten den, nimakatza baserrean egon du nintzen, legazpin, eta hoixen, eta baitere, onitzik hasi nun, eta, bueno, hortikan, pues, bai, beti... Eta, zu ibiltze zinela zure... Dena botako jotez, Bai, bota dena barroa, gatza, ospina dena bota dira. Zu ibiltze zinela zure gurasoei laguntzen, zuk bakazu, urrengo belaunaldia martxan dator, seme alabikan bakazu, oilobak, o ze, o... Ni seme alabik ez, baina iloba bai, biloba eta, xabat eta lea. Xabat eta lea, eta liatze aldituko horiek ere bai, gaztaitea eta ikulu garritzea eta... Tortzen denekan beti ikuluan, gaztandegian beti saltzan bai. Zomat urte dazka behaiek? Xabate behatzi eta leak 6. 6 eta behatzi. Bueno, ondo. Osoan, onduan asko ikasiko zuen, hor jarraitu, ez alde gala, Bai. Ondo. Eta behaiek gogokin zeudek, usteik gaztaiten jarraituko gela, edo... Bueno, oain badute gogua, baina gero, nordak ez. Bai, gero. Baina, bueno, bakotxa bere bidin bardu eta gero ikusiko. Ondo ikasi, hoi betiako emateta, Ni esate, ni aita beti zane, ikastekena, este garaje bat erosi ber, gordetzeko, hoi barruen emate, motxilan, Dudi gabe. Bueno, eta, zonalde hortan da inauteritan tope ibiliko zatere, bai, ez da, dana lana izango, ez da? Parranda pixka de tokatuko, zaizu ditia? Bai, iten dugu, bino, bueno, inauterik, inauterik oain die, bino ez, ofizialako oain die, bino gurean ja pasatu dire. Gurean, urtarrila bukaren izaten dira. Bai, Bai, aurreatu egoten gure zonaldean, generalen, bai, gure herrian, eta inguruko herritan, eta bai, nola izaten dira. Likain. Basekeat irire festa giruan da esan diz, atikan, erraldo jekindare bai ibiltzea, ez da, konpartxan edo. Baitere, baitere, jaspaldik urtetan horri biltzen gara, eta, bueno, bai, herriko konpartxan, eta gustura, bai. Eta hor bertan, zenbat erraldo jaskazue herrian? Herrin, bi badire, herri txiki bada, eta, bueno, udala bi erraldoi baditu, eta, bueno, eta gero baitere, ondoko herrikoak etortzen dire, bestetan, eta hola, eta bai,
Osa, nahiko lio. Eta iriz tokatzen zaik hor. Erraldoi barruan dantzan ibiltzea, edo, bai, ez da? Bai. Horre indar pixka behar, hor buelta eta buelta ibiltzeko, ez da? Mareatu alaiz hor barruan sekula. Mareatu, baina larri bili, bai. Bai, Bueno, eta urtarrila ondan, zertan mozorrotu zeate? Mozorrotu... Bai, horri bili ginen, bai, sumilan ostiraletik azten diri nauteriak, eta gazteak eskean tibiltzen ostirala eta larun bat, eta gero parranda egoten da, eta hor ere pixkotik dugu, baina gero igandea zaten da, hori ez, ezagunena do karroza desfilea, eta bai, eta hor txibili ginen, eta bai, aurten horri bili ginen, beste Red Bulleko hauek saltatzutenak bere wingsuit edo bere galekin, eta hola salto base edo, bueno, hombres pájaro do oikin ibili. Bai, hombres pájaro, eta baten bat bota alduan, nahi baino urrutio, Horro, nahiko larri. Pájaro asko, ez da, pájaro asko, ai ama, ze ona. Hola, Joseba. Eta ze karro zaintzen duten orduan eta dana, Bai, iken dugu, urtero iken dugu. Eta, bueno, ni gerran ni demora gutxi dut aritzeko, eta hor badire artista batzuk, eta lanen aritzen direnak, eta bakitenak, eta kriston karroza. Bueno, hori dizto dakak, ez da? Bai, daztatu nahi baek, haber gatzan puntua eta nola don? Uste zongi dagoen. Ondo? Segur, hiri gustatu bazaik nire, bai. Venga, ingo gehiago nahi, hau hemen utzi. Pizka txukundu maigaina, hola, tapokin da, ondo. Eta hor birringailua beste bat berdit, hemen. Zatik, hain hau txikinduko, hemen gurina sartu ziot. Bai. Vale. Bueno, hau eserretzeko, igualdik, guan trampengo jo, hau jarriko jo. Vale. Hau gaine jarriko jo. Hau birringailuan puntxa harlatu. Eta hau gurinakin dena ondo birrindu. Eta puretxo egingo dio. Vale. Hau egen mendikan kendu guzkila. Bueno, eta hemen Gipuzkoan Tolosak fama hundila zekak. Baina zuenien bai, eundoko karrozak eta eundoko tinglaba sortzitu zu, ez da? Bai, egierran bai. Olako herri txiki bat izateko eta gira da jende guzia animatzen dela eta jende guzia mugitzen dela eta kriston izaten da bai. Karroza honitz eta giro polita. Ona. Bueno, eta aparte, gero, oporrak eta hartze alditu, zesa soitan iotea izola lasaio eta uzi alizatek ikulua lasaia norbaitekin eta... Oporra zaila da gure kasuna honitza, baina bueno, guretzeko pokari lasaiena udazkena da. Erran ezagun, behin ja udan jardiak eta ja ez txugu jezten eta, baina belarrak eta itxen txugu eta gozek, eta ja udazkenan iratzea garoak eta ere mozten txugu eta itxen txugu azpitako, eta joi pasatuta, urrandezakon erran ezagun iraila, urria, hoi direla jautei lasaienak. Eta ez zinua juten orduan, saiatzen gara, baina bueno. Eiztari asko, eta ez egiate eiztari jaizen edo... Ez, ni honen ondorta gute ez eguzki jartzea, o ze? Ondorta eguzki gutxi. Zeran joateko eta mendira bai, gola. Ontota dalzkakola leku batzuk, o ze? Hori beti, ez? Hori beti. Hori bai, nuna hartuitu kontua, mendillan, Hori da, mendillen. Mendin, ondo zio. Bai. Baina, bueno, oporra nahi minu gutxiko bai. Honizan, baina, bueno, justur ere bai. Oida, keman egurra horrein. Ba, oiziok ezin jo be. Beitu hori ere daztatu ingoek, a ber, gatzan puntua zemuz dakan. Bai. Daztatu. Xoxito, igual egongo, geni gatzitzetzio bota. Ba, venga, ba. Piskat. Baina aztu eta listo. Y kain. Vale, ni ustea listo. Bueno, hemen motoserra piztu, jau, ire motoserra eta desbrosa horata erabili berkoitu pasaren, ez da? Desente, bai, honitz tokatzen. Bai, honitz, bazar guziak eta... Gaur adidez, arratzaldian etxia junda, zelan tokatzen zaizkikitia? Bueno, gaur hori, betikoa gaur oain tokatzen dena. Ardilanakin, ardi itzi, eta hoixen, Eta, bueno, beti badago zerbait ere bai, beharra, zuk erantzun bezala, pues, oain nahian negu garen, pues, bueno, pues, o itxituran bat, bueno, zerbait ere ez, bego zerbait garbitu. Beti, baserrin beti zerbait ingabe. Beti zerbait falta, beti bekatxila, beti bukatzen, baserriko lana. Zuek azta. Bueno, eskerrik asko Arkaitz. Azteko eta bine etortzea batik, honea, guana, erreportaia ere polita inuan, gaur zukalde nindek, hemen behitu, oetxo jarriko jau krematxo honena, vale. Gio hemen, pare bat buñuelito indizkilau, gaur hemen telebizta ikusteko, txak, earki bibiliko gaituk. A ber, hauetako zeman jarri bertut nik hemen razio baten. Zeman jango dituanik. Behin hasita, Ja leonan naiz, Bai, eskuketik naziko nau, porque hemen bestela iesin gozaizkitek. Ja leonan naiz, orduan ze. Sortzi, idazabal gaztanak izan da. Venga, hemen bestia horrela. Eta asuntua bukatzeko.
botako zio hemen, indeken, maionesa goxo hau, horrela xe. Ai, ama. Earra bokaitu egin berdi una guantxe. Itxura. Txura hona, no? Bai. Bueno, hori bandera, falta zaio, bandera, egin mugatuko jo garko zaioa, beti bezala. Hemen dik hartuko jo. Txeko marka. Etxeko marka. Aita esatiziak, Jose zei despistatu. Bueno, hemen txe, perezila, eta hor puntxitxo bat agaz egine. Puntxitxo hori garbitu berri zatea eta batera datu baino lehenuo. Hemen, tak! Kurioso, ibili bergaitu. Bueno, eskerrik asko zuei horretatik. Eskerrik asko iri. Indako lan guztiak eta jarraitu guri gazta hona egiten. Elikatzen jarraitu berdia, bainuntzeko eta. Bueno, launak, agur, eskerrik asko. Aio.